Julen Zabalo, Nafarroa aniztasun lurraldea, turismo lelo bat baino gehiago da. Bai, egia da. Eta horren azpian errealitate bat dagoela iruditu zaigu, eta gero badagoela gogo bat ere, berdinak izan nahi izatearena, hau da, identitate komun bat gorde nahi da eta aldarrikatzen da eta jende harro dago horretaz, baina gero ikusten dugu hainbat joera desberdin eta adiera eta daudela hor. Aniztasuna eta aurkakotasuna ez ote datorren 1512tik. Bueno, batzuk... Buruan aurrekari bezala aipatze duzu, Bai. Guretzat hori dena interpretazioak dira, nazionalismoek, historiari edo hizkuntzari, kulturari beste gai batzuei ematen dieten garrantzia, hortik etorriko litzateke. Frankismoak ez zuen lagunduko? Oso gutxi. Baina nik uste dut ezin zaiola dena leporatu frankismoari, eta hor egon direla bestelako jarrera batzuk ere, baina, bueno, frankismoak neurri handi batean lagundu zuen, bai. Eta ere egon da tartean? Baita ere, eta nik esango nuke Lizarra Garaziren ostean, hor sortu zen giroa, etarekin lotuta noski, baina mende honetan sartzen garenean eta hor egon zen Espainiaren aldetik, Espainiar nazionalismoaren aldetik eta berplanteamentu bat edo, eta nik uste dut horrek behar bada, bueno, ez dut esango gehiago, baina asko eragin duela oraingo egoeran. Beste kontu bat eragin duena, 1978an erkidegoak sortu zirelarik, erabaki zutela Nafarroa gainontzeko Euskal Herriko lurraldeetatik at uztea, ezta? Bai, zalantzari gabe. Hor egon zen benetako posizio borroka bat, eta horrela geratu zen, eta horrek izugarrizko eragina eduki zuen alde askotatik, bai. Gogoratuko nuke gainera, hori, eta aipatu duzula, etaren helburuetako bat, hain zuzen ere, lau herrialdentzako, lau lurraldentzako autonomia zela besterik ez. Hori zen, askotan gaur egun pentsatzen da, etak ez dakit independentziaren alde jokatzen zuela eta egia da, baina kas alternatiban hori aipatzen da besterik ez. Eta esan dute, aipatu 1978an nola banandu zituzten Nafarroa eta gainontzeko Euskal Herriko lurraldeak, egun aniztasuna eta aurkakotasuna handiagoa da Nafarroan, Euskal Autonomia Erkidegoan edo Ipar Euskal Herrian baino? Nik ez dakit horrela esan alden, baina nik esango nuke, ez dakit konparatzen orduko egoerarekin. Baina nik esango nuke momentu honetan badela. Baina konparatzekotan nik esango nuke 78ko egoeraren inguruan edo behar bada abertzaletasunaren indarra EAen handiagoa zela eta nolabait inposatu egin zen, gainera prestigio handia zeukan eta bar, eta hemen konfrontazioa gordinagoa edo izan zen. Orduan ere ja bazegoen enfrentamentu hori, eta gaur egun nik uste dut nabaria dela. 4 urte eman dituzu Eusko ikaskuntzarekin, Nafarroaren aniztasunaren kudeaketa demokratikoa lantzen, prozesu parte hartzaile eta deliberatibo baten bitartez. Horrela esan da, kaso ez da oso ongi ulertzen zer den, baina ipa dezagun zenbat lagunek hartu duten parte eta ze profiletakoak? Bai. Ideia askar bat egiteko 2019an Bastanen, Kastejonen eta Berriozarren herritarren talde batzuk antolatu genituen, apur bat ikusteko bizikidetzaren inguruan Nafarroa pentsatzeko eta nola ikusten zuten, hortik atera genituen, galdetzen genuen esate baterako zer da zuretzat Nafarroa,
nola sentitzen duzu Nafarroa, zein da lotura puntua edo simboloa edo halako gauzak, ez? Eta hortik material handia atera genuen, eta apur bat irudikatzeko, ze halako talde bakoitzean, 20-25 bat pertsonak parte hartzen zuten talde desberdinetan, gero talde espezifikoak antolatu ditugu, batzuetan aditu taldeak, aditu akademiko taldeak, beste batzuetan izan dira eragile sozialak, beste batzuetan euskara edo kultura arduradunak hainbat udaletan, halako prozesuak gazte politizatuak eta ez politizatuak. Eta zelako desberdintasuna nabaritzen zen politizatu eta ez politizatuen artean, eta guztira azkenean 4 urteko ibilbide horretan 200 pertsonatik gora batu ditugu, eta espektro politikoa landu nahi izan dugu edo arreta guztia ipini nahi izan diogu horri, gero genero, adina eta batez ere geografia ere landu dugu. Orduan alde horretatik iruditzen zaigu, Nafarroaren sensibilidadeak, pluralean esan da, agerian geratu direla. Elkarrizketa personalak ere egin genituen, hori politikoagoa izan zen, alderdi guztietako jendeari. Eta horren guztiaren ondotik, zertan datza Nafar identitatea? Ze erantzun topatu duzue? Bueno, gauza asko esan daitezke, lehen ere esan dut, identitatea modu askotan ulertu daiteke, eta gaur egun are gehiago. Orduan, gu zentratu gara nazio identitatean. Hau da, nazio loturak zeintzuk diren. Nazio lotura bat, nazio estatu batean, estatua den batean, Espainia, Frantzia, Italia eta hori nazionalismoaren teoriak esaten du horiek ikusezinak direla. Futbol partidu batean edo bandera ikusita edo halakoetan hor bersortzen dela naziotasuna. Besterik ez da behar. Eta beste nazionalismo bat dagoenean, kasu honetan euskal nazionalismoa, indar hori ez daukana, naiz eta antolaketa aldetik eta instituzioetan indarra edukin, horrek agerikoago egin behar du bere nortasuna, ez daukalako estatu baten indarra edo hori erakusteko. Orduan, Nafarroara itzulita nazio nortasunari begira, lehenengo esan beharko genuke, bi nazio nortasun guztiz nabariak daudela. Ez nafartasuna, askotan esan nahi izaten den bezala, ni Nafarra naiz, ni Nafarra naiz eta Espainiarra, edo ni Nafarra naiz eta Euskal Herritarra. Oso hori ja estatistikek eta inkestek esaten dute, nola diferentzia handiz Nafarra eta Espainiarra den nazio identitate nagusia, eta ondoren Nafarra eta Euskal Herritarra. Eta gero badatoz beste batzuk ere, eta soilik Nafarra esaten zaion aukera horri, uste dut euneko 7-8 hamarrek edo jarraituko luke nortasun hori. Dena dela, batuketak ematen duena da, inkestak egiten dituztenean estatu osoan, erkidegorik ez espainiarrena Nafarroa dela, ez da hori askotan ateratzen da? Bai, hori hobeto behar bada, hobeto aztertu beharko litzateke, ze hor behar bada Nafar identitate hori, soilik Nafar identitate hori, askotan guk ikusi dugu eta nabaritu dugu, Nafarroan behar bada, enfrentamentu ageriko horrengatik edo, jendea ez dagoela eroso, ez erosotasun bat dagoela nazio sentimentu nagusi bat, Espainiarra
edo Euskal Herritarra, basko-baska ez, adierazteko. Eta orduan hor badago bide bat edo aurkitu da bide bat nafartasunarekin eta nafartasun horretan sartzen dira, gero datuak gurutzatzen dituzunean, hor sartzen dira eskuindarrak eta gero sartzen dira ere ezkertiarrak, abertzale direnak, baina ez dutenak adierazi nahi eta bar. Nik uste dut gehiago doala hortik, ze bestela logikak esango luke Katalunia eta EAE izan behar direla espainiartasuna modu txikiagoan edo sentitzen dutenak. Subiranistagoak badira inkestetan, baina gero alde horretatik sentimendu nazionalean edo bestea ematen du. Aizu eta gauzak horrela, ze simbolok, Arestian simboloak eta ikurrak aipatu dituzu, badago baten bat, Nafarro batzen gaituena. Bai, baina barre egitekoak izaten dira, baina errealak, ez? Ez erreala, baizik eta osasuna. Osasuna, paisajeak, bardeak eta pagadiak agertzen dira berdea. Osasunaren ere zerkian nola? Halako orduan badira, hori kontuan hartu behar da. Badira elementu harinak. Lotura handirik sortzen ez dutenak. Osasuna bada gure arteko lotura, ez? Hor gero, ez, hortik aparte egon daitezke mila gauza. Eta hortik eratortzen den galdera da, ea hori txarra den edo ona izan daitekeen, Izan daiteke ona eta izan daiteke txarra. Helburuen arabera. Ona da, berez, badaude beste herri batzuk edo, Belgika esate baterako edo, lotura puntuak minimoak direnak, eta orduan horrela doaz, ez, apurka ematen du desintegraziorantz doazela, ez, edo banatzera, ez. Eta alde horretatik ona izan daiteke badagoelako sentimentu bat, gauzak aurrera ateratzeko sentimentu bat, nafartasunaz jendea harro egotea hori positiboa da, baina txarra izango da, helburu handiegiak ipintzen badituzu esate baterako, euskeraren gaian esate baterako, edo hezkuntzan edo beste gai batzuetan, ez dago indarrik, ez dago lotura elementurik gubiok ez, ados jartzeko. Hori da. Gero sartuko gara euskararen kontuan. Baina, urretik, ongi ulertu badut, ez da ez txarra ez ona, kontu da nola kudeatzen duzu, beraz galdera da, nola kudeatzen ari gara? Nik esango nuke ez dagoela kudeaketarik. Ez dago, badaude elementu batzuk berez sortzen eta bersortzen direnak eta hori, baina nik ez dut ikusten hor aleginik nafartasun, maila handiagoko nafartasun batera heltzeko. Ez dut uste, nik ez dut ikusten behintzat. Liburuan aipatzen duzu, kultur demokratikoa, elkar ezagutza, errespetua, adiskidantza zibikoa, falta zaizkigula. Bai, funtsezkoa izango litzateke. Hor, gatazkak egon badaude leku guztietan, eta orduan diferentzia markatzen du kudeaketak. Baina kudeaketa bat ez da sortzen lotura elementuak arinak izan da, ez da sortzen berez, hori landu egin behar da. Eta uste dugu batez ere lantzea dagokiela, eta horrela adierazi digute, horregatik esaten dugu. Lantzea dagokiela alderdi politikoei, ideologia, nazionalismoei, administrazioari, eta halako erresponsabilitate handiak dituztenei. Gero egon daiteke noski beste olatu bat edo, oinarrizkoagoa, horizontalagoa eta hori, baina guk elkarrizketetan baino, esango nuke hor, herrietan egin ditugun foroetan eta hori, behin baino gehiagotan entzun dugu ezkegoikoek ez badute zer esaten, eta guk hor ikusten dugu kultura demokratiko hori prozesu luzea izan behar dela, baina responsabilitate bat dutenak horri heldu behar diote.
Elkar ezagutza aipatu duzu, alderdiak ere bai, eta oraintxe gogora etorri zait datu bat. PSNek alderdi sozialistak 50 hautagai aurkeztu zituen parlamentura, gainontzeko indar politiko guziek bezala. Iruñetik iparrerantz jaiotakoa bakarra. Enekian. Bai, halako gauzak. Elkar ezagutza bada beste gai bat, apur bat leku gutxiago hartu du gure liburuan azkenean, material gutxiago geneukalako, baina oso agerikoa izan da batez ere egin genituen gazteen arteko politizatu eta espolitizatuetan, batez ere espolitizatuetan, eta horre taldeak egin ditugu, nolabait taldeak sentimentua islatzeko, ez? Ez da izan hainbeste zuk zer uste duzu nafar identitateaz, baizik eta beste galdera batzuk eta ea zer esaten zuten modu espontaneo batean, ez? Eta hor oso ageriko geratu zaigu bai iparraldean eta bai hegoaldean ze ezagutza txikia baino gutxiago ere esango nuke dagoen, nolako indiferentziaz edo gutxiago baita ere begiratzen dioten elkarri, Iruñerria da bai goikoen eta bai behekoen kritika puntua, ez, edo erdigunea, eta ematen du bi mundu direla, baina ni gaineratuko nuke, hala ere nafartasun hori, nafar izateaz arro egotearen sentimentu hori, bai goian eta bai behan eta bai Iruñerrian existitzen dela hori, uste dugu hori positiboa dela, hor badagoela oinarri bat, eta ez dagoela beste gizarte batzuetan egon daiteken bezala, eten bat, muru bat edo, ez dago hori, baina ez ezagutza izugarria. Gaur eguneko gizartean nik esango nuke hori ez dela bakarrik Nafarroaren arazoa, guztiz orokorra da, baina Nafarroan bestelako gatazkak eta arazoak sortzen ditu. Esan duzu honen guztiaren gibelean badagoela identitate nazional talka bat, batetik Nafar-Espainiarrak, bestetik Nafar eta Euskal Herritarrak. Eta bien arteko gatazkaren erdi-erdian, muinean, desados daude hainbat gauzatan, baina honetan ados denok euskara ikusten dute. Zergatik? Niretzat erantzuna oso argia da. Batean oso agerikoa da, bestean ez hainbeste. Baina da, hizkuntzari bai nazionalismo batean eta bai bestean ematen zaion garrantzia. Orduan, gaur egun euskal nazionalismoak euskaran dauka erdigunea, nazio sentimentuaren erdigunea euskara da. Esan dezakegu, izan zitekeen Nafarroako historia, edo izan zitekeen Sabino Aranak proposatzen zuen bezala, beste nazionalismo bat zen, baina azkenean antzeko helburuekin etnia izan zitekeen, ez? Baina gaur egun hizkuntzari ematen zaio garrantzi hori, eta Espainiar nazionalismoak hain ageriko izan gabe, baina gaztelania ikutu ezina da, ez? Hizkuntza ofiziala mundu guztiak jakin behar duena, hori ez da gertatzen Suitzan edo Belgikan esate baterako, ez? Baina Frantzian eta Espainian bai. Orduan, hizkuntzak horren besteko garrantzia badauka, hizkuntzaren inguruan talka egiten badute, bi proiektuk pentsatu dezagun Euskal Nazional, euskera gizarte bat eta euskera ezela existituko. Eta orduan, egongo litzateke behar bada, enfrentamentu bat, historiagatik edo, Espainiar eta Euskal Herritar nazionalismoen artean. Baina hizkuntza ez, hizkuntza berdina izango zen. Orduan hizkuntzak ez zuen edukiko hor protagonismo hori. Protagonismoa nazionalismoek eurek ematen diote. Eta zuen protagonismoa ematen diozue, ekuazio bati, euskara gehiago, berdin, abertzaletasun gehiago. Bai, hori aspalditik datorren kontua da, eta hori pentsatzen dute, bai, euskal nazionalismoak, modu subliminal batean konturatzen gara, ez, hor badaude, jaso dugu eta badaude idatziak ere bai, pentsatzen duena apurka
de eredua sartzen dugun neurrian euskera joango da zabaltzen, hegoalderantz, eta horrekin batera abertzaletasuna ere bai. Eta hori zebera pentsatzen du Espainiar nazionalismoak, hau da, apurka joango gara irekitzen de ereduak, horrekin euskaldunak etorriko dira, eta horrekin abertzaleak eta gurea amaitu da. Eta guk liburuan argi eta garbi esan nahi izan dugu, hori uste okerra dela, hori ez da egia. Hizkuntzak ez du atzetik joera politiko bat eramaten, ez dakiz ze kasutan gertalitekeen hori, baina hizkuntza batek ez darama berarekin jarrera politiko bat. Euskal Autonomia Erkidegoaren adibidea jartzen duzu, Oso nabaria, esaten dugu orain dela 40 urte eta oraingo, Gasteizeko Parlamentuaren osaketa orain dela 40 urte eta oraingoa oso antzekoa dela, bi bloke eginda abertzale, ez abertzale. Gutxi gora bera bi eren abertzale dira eta gutxi gora bera eren bat ez abertzalea. Eta zergatik 40 urte, 40 urte horietan euskera hiru eredu desberdinetan, baina euskera derrigorrezkoa izan da EAN. Eta horrek ez du 40 urte pasatu dira, horrek ez du ekarri gutxienez hauteskunde botoetan, ez du inolako zerbait bai noski, baina ez aldaketa garrantzitsuri. Baina euskaldunen artean abertzale gehiago dago. Noski, hori bai. Orduan esaten duguna da korrelazioa bai, kausalitaterik ez, ezta? Horize esaten dugu. Alde batetik, abertzaleek derrigortasunik ez dagoenean, Nafarroan gertatzen den bezala, abertzale denak, abertzaletasunak euskarari garrantzia ematen dion neurrian, abertzale denak euskara ikasi nahiko du, hori delako abertzaletasunaren muina, ez? Orduan, egoera, borondatezko egoera batean, abertzaleek euskara gehiago ikasiko dute, ez abertzaleek baino. Baina zer gertatzen da hori derrigorrez egiten duzunean, ez? Orduan hor, eta hor dago EAeko eredua, hor amaitu egiten da diferentzia hori, ez? Liburuan ez duzu argi esaten, baina liburua irakurtzen nuen bitartean, iruditu zitzaidan azpitestua edo lerro artean irakur zitekeela euskarak Nafarroan aurrera egiteko abertzaletasunetik aldendu behar duela. Ez dugu esan eta ez genuen esan nahi. Hori izan daiteke joera bat, pentsatzeko modu bat, eta pentsatu daiteke ere horrek etekinien bat edo ekarri aldiola, baina ez dakit, hori guk esan nahi izan duguna hori bai, da bi nazionalismoek gogoeta egin behar dutela horretaz. Orduan, hizkuntzari ematen zaion garrantzi hori, espada erlatibizatzen, horretan utziko dugu, espada erlatibizatzen garrantzi hori, nek ez dauka konponketarik, ez? Ze bi nazionalismoek ematen badiote, elementu bati ematen badiote garrantzi osoa, zertaz hitz egingo dugu, ez? Halako esentziei buruz ezin dugu hitz egin. Bata bada kristaua eta beste espada kristaua, ez dugu hitz egingo jaungoikoari buruz. Zera simetriko bat, lekukotasun hainbat aipatzen dituzue liburuan, eta horietako bada UPN-eko politikari batena dioena bere alderdiak, erregionalismoak aurrera eginen badu izanen dela euskarara hurbilduta. Bai, oso argi esaten zuen, Herriberakoa zen gainera, anonimoak ziren, baina hor, eta esaten zuen UPN galtzen ari dela Nafarroa, besteak eta gatazka puntua neurri hande batean euskeran dagoela, orduan zu gotortzen bazara postura batean, gehienez utzial izango diozu horri, ez? Baina berak ez zuen ikusten, berak ikusten zuen goitik bera, iparraldetik hegoaldera, zetorrela apurka-apurkako joera bat edo,
eta berak erraz ikusten zuen, bueno, erraz ez, ulertzen zuen, ez zegoela bide argirik edo, baina besteak beste hori. Herribera aipatu duzu, eta hor inkesta soziolinguistikoek eta argi islatzen dute. Abertzaleak, euskaltzaleak agintera iritsi direlarik, Nafarroko gobernuan, hazi dira euskararen aurkako jarrerak Herriberan eta beste hainbat lekutan, baina nagusiki Herriberan. Bai, gure ustez hori da irakurketa asko egon daitezke, guretzat irakurketa oso horreza da, da hizkuntzari ematen zaion garrantzia. Hori izeberjaren punta izango litzateke, eta esanguratsua da, frankismo garaian euskera instituzionalki egoerarik onenean Nafarroan zegoen, horrek adierazten du gutxienez, ez zegoela euskararen kontrako olderik edo iritzi holan handirik hori ere jaso dugu, nola Herriberako jendeak esaten zuen, nire gurasoak herri batekoak ziren edo, eta... Bai, oso zabaldua etzeko, baina jarrerak aldekoak bidadorren aipu bat, Jose Miguel bidadorren aipu bat ere egiten duzu, Horize, bai. Orduan, zer aldatu da? Aldatu dena da, hizkuntzaren inguruan sortu den politizazioa. Orduan, politizazioa datorrenean, jendea hasten da pentsatzen zer irabazi dezaket eta zer galdu dezaket. Are gehiago pentsatzen badut hizkuntzarekin batera botoak doazela. Eta, gure ustez, nabaria da, nola 80-90 hamarkadetan euskararen aldeko euskara bultzatzearen aldeko jokaerak, badoaz gorantzez, eta gero alde batetik, esan nahi dut, Lizarra Garazi, Lizarra Garazi, eta etaren kontrako, eta euskal nazionalismoaren kontrako larraldia estatutik, ilegalizazioak, eta gero, Nafarroa bai, edo geroa bai, geroagoia EH Bilduren gorakada eta hori, horrek alarmak pizten ditu, eta guk klabe politiko horretan ulertzen dugu hori, hau da, diskurso bat sortzen da horren kontra, euskeraren kontra, argi eta garbi, baina azpian helburu politiko hori dagoelako. Horregatik esaten dugu, edo horretaz espagara konturatzen eta hizkuntzak daukan zera hori, azpi horretaz guztiaz espagara konturatzen ez dago zer eginik. Pentsatzen badugu dena dela naturala, gaztelania naturala dela, denok hitz egitea eta euskera berdin eta... Diagnostiko hau da, eta galdera da, orduan zer egin dezakegu. Asko gustatu zait liburuan ze izenburu paratu diozuen eskatu gabeko proposamena. Horrelako zerbait ere. Eta uste duk horrela geldituko direla, baina bueno. Baina badira 3 proposamen zehatz, ezta? Euskara ofiziala Nafarroa osoan konparaziora. Baina egiten dugu hori, pentsatu zitekeen, hauek euskal nazionalismoaren alde egiten dute. Guk egiten dugu hori, ulertzen dugulako nazio estatuaren dinamika, pentsaera hori, hizkuntza bat, lurralde bat, hizkuntza bat, egon daiteke Portugalen edo halako nazio estatuetan zilegia eta bideragarria izan daiteke, baina hizkuntza gatazka dagoen lekuetan horri ezin zaio horrela utzi. Orduan, beste irten bide bat bilatu behar da. Eta gutxienez, bi hizkuntza badaude, estatu guztiek bermatu behar duten berdintasun irizpidearen arabera eta horretan oinarrituta, bi hizkuntza badaude, biak izan beharko dira ofizialak. Ze bestela, logika hutsa da, ni iparraldekoa banaiz eta euskeraz egiten badut eta hegoaldera banoa, ezin dut hitz egin. Esango du, ezkean ez dute hitz egiten. Bueno, hori nola bideratzen den eta hori beste kontu bada, baina hizkuntzak ofizialak izan behar dira, berdintasun
irizpide horri. Eta berdintasunaren aritik tiraka ere diozue hezkuntza ereduek bermatu behar dutela euskararen gutxieneko ezagutza bat herritar guztientzat. Hor ja, guk esaten duguna da, gobernuek, administrazioak eta erabakiak hartu behar dituela. Eta munduan hainbat eredu daude. Egon daiteke Belgikako eredua, egon daiteke pertsona irizpidea edo esaten zaiona taldeak sortu ala, berdin arabea edo zera ez multikulturalismoa aipatuarekin, ez? Taldeak osatu daitezkela minimo batzuk gordetzen diren bitartean eta bar, hainbat eredu daude. Gu ohituta gaude nazio estatuaren eredura. Nazio estatuaren ereduak dio lurralde bat, hizkuntza bat. Baina hemen bi ditugu, ez? Orduan, hori zelan konpondu. Baten batek horretaz gogoeta egin eta erabaki beharko luke. Baina nazio estatuaren irizpidea jarraituta oso zaila da halako egoera batean halako bizikidetzaren bideko zerbait antolatzeko. Horregatik esaten dugu, Nafarroako egoera gatazkatzu eta liskartzu honetan gutxienez hezkuntzak bermatu beharko luke ofizialtasunarekin logiko izan da ez, orduan gutxieneko ezagutza bat. Asko horrekin ez daude batere konforme, baina horretaz egin beharko litzateke gogoeta. Eta berdintasun horrek ezagutzan erraztuko luke beste lokarri baten askatzea, eta da zuen proposamen horren 3. hanka. Ezinezkoa egungo egoeran imaginatzen, irudikatzen oso zaila, baina eztabaida lasai eta arrazoizkoa administrazioan, lanpostu publikoetan, euskarari ematen zaion balioaz. Bai, hor berdintasun irizpidea dago. Berdintasun irizpidea izan daiteke euskara ez dugu kontuan hartuko. Ez iparraldean, ez hegoaldean. Esan duzu, gero ikusiko dugu horrek zei bilbide daukan, baina berdintasun irizpidea gorde behar da. Ze bestela, desberdintasunak sortzen dira eta hori gatazka iturri dira, ez? Orduan, argi badago lehenengo irizpide horri ezin zaiola eutzi, guk pentsatzen dugu eta guretzat hori azpimarratu nahi izan dugu denbora guztian, gure lana izan dela eta hor uste dugu hor kokatu behar dela. Nafarroaz gogoeta egitea. Ez euskerari buruz, ez administrazioari buruz, ez hegoaldea, iparraldea, Nafarroa. Ez unitate modura hartuta berez badagoelako sentimentu hori, ez? Orduan horren arabera, noski emozioek gaur egun garrantzi handia daukate, kontuan hartu behar dira, errespetatu behar dira, identitate simboloak onartu behar dira eta abar, baina aurrera egiteko, proposamen bateratuak egiteko, arrazionalizazio puntu bat ezinbestekoa da. Ze ez badugu salto egiten emozioen maila horretatik, beko maila horretatik, ez dago hemen. Eta horrelakoak lortzeko, 4 urtez ezberdinen artean elkarrizketak egin dituzue, bilerak, mintegiak, jardunaldiak, bistan da Nafarroan horrelako guzien premian bagarela, bejonde izuela. Eskerrik asko. Zuei. Osasuna bada Nafarrok batzen gaituen ikuria bakarra, Jagobarra esate lehendakari, zer iruditzen? Iruditzen zait, Nafar batzuek eluketela onartuko aukera hau. Eta hain zuzen ere horrek islatzen du nola egon daitezken lotura elementu batzuk, osasuna kasu honetan, Nafarrak batzen dituena, eta hori positiboa da,
baina hortik gora joatea gauzak zaildu egiten dira eta bestelako adostasun maila batzuk behar izaten dira. EAJ eta EA, Batasuna eta Aralar, AEK eta IKA Nafarroan banatu ziren. Zer dugu Nafarrok? Iruditzen zait galdera zentratuta dagoela abertzale munduan, ez? Eta horren azalpena argia iruditzen zait, EAeko ereduak ikusten da Nafarroan ez daukala bide egiterik, eta orduan modu logiko batean edo Nafarroan bestelako joera batzuk edo suspertu dira. Patxarana, Nafarron arteko aurkakotasuna eragiten duen edabe magikoa, iruditzen zait Patxarana eta edozein alkohol, ez dakit positiboa esan daiteke, baina lagungarriak izan daitezke batzuetan, harremanetan hasteko edo, baina puntu batera helduta ja gauzak konplikatu egiten dira eta hor arazoak sortzen dira. Orduan Patxaran apur bat bai, baina moderazioz behar bada esaten den bezala. Aurkakotasun hori ez alda bizitzaren gatza eta piperra. Guk lanean hori oso argi islatu nahi izan dugu, nola aurkakotasuna benetan bizitzaren gatza eta piperra den, ukaezina da, horrela izan behar da, eta ukatu arren hori horrela izaten jarraituko du. Orain, gauza bat da, aurkakotasunak egotea, iritzi desberdinak, joera sozial desberdinak, joera politiko desberdinak, nortasun desberdinak eta abar, eta horrek aurkakotasuna sortzen du, eta beste gauza bat da, horri bide eman nahi izatea. Ez pasaio lotura edo elkarketa punturik ematen, hor geratuko dira aurkakotasunak, baina gizarteak berez, Nafarroak kasu honetan, eluke aurrera egingo. Pentsatzen badugu denok Nafarrak garala zerbait nahi dugula Nafarroaren alde eta orduan zerbait pentsatzen hasi behar gara. Eta orduan zerbait pentsatzen hori izango litzateke gatazka, ezin konponduzko gatazkak nola bideratu, nola kudeatu. Hor dago diferentzia, ez gauza bat da aurkakotasuna eta beste bat da ezin konponduzko gatazka bihurtzea. Ze arraroa euskarari gabe Nafar eztabaida. Uste dugu euskara dagoela Nafarroan eztabaidaren erdigunean, eta horrek hizkuntza bati uste dugu hizkuntzak eliratekela egon behar, hizkuntza modura eliratekela egon behar halako eztabaiden erdigunean. Hizkuntzak badituzte hiztunak, hiztunek aukera eduki beharko lukete hizkuntza bat edo bestea erabiltzeko, badaude osagai noski ideologikoak, politikoak, badaude presioak, badago estatuaren jarrera eta hori, baina iruditzen zaigu hizkuntza gatazkaren erdigunean ipintzea ez dela onuragarria kasu honetan euskararentzat.